larria bada nola araman den prozedura, ez? Lehenengo harremanetan delitu ginen aztertu genuela zer nolako EITB sistema dugun eta zein nahi dugun, ez? Helburua ez da horren beste nori izango den burua edo nori izango den taldea, ez da horren beste bi punto gehiago irabaztea audientzia indizetan. Helburua da ia EITBek erantzuten dion gizarte honek dituen behar izanei, ez? Hau da, une batean planteatu zen lehenago Euskal Hutsezko Telebista sartu zen, gero modu alegal batean, ez ilegal bazik, eta alegal batean ETB2 sortu zen, eta ETB sortu eta mar urtera egin zen oso autu arriskugarria, eta da telebista dual bat. Hau da, erdarazkoak erantzun gozion populazio osoari eta euskarazkoak bakarren euskaldunei. Eta horrela heldu gara puntu honetara. Gaur egun euskaldunek ere ez dut ikusten ETB bat, eta oso murritza gelditu da, gero eta murritzagoa euskarazko telebistak egiten duen eskaintza eta ematen duen zerbitzua populazioari. Ez bakarrik populazio euskaradunari, populazio osoari.